Bueno, egunon, eskerrik asko uda eta neguaren transizio garai honetan, gure ikerketa, gure esperientzia eta gure hausnarketak zuekin konpartitzeko aukera emateagatik. Pluralean hitz egingo dut tarteka, pixkat gaur aurkeztuko ditudana, ez dialako neria bakarrik, alde batetik Josu Ozaitarekin batera 2016en UEUk eta Ibarko udalak ematen duen Juan San Martin bekan egin genuen ikerketatik ateratako hausnarketa dialako, baita ondoren, ze hau hasiera izan zen beka hau, baina azken 10 urtetan gau beltza, arimen gauan, eta ospakizun horien inguruan jarraitu dugu gure kabuz ikertzen, jarraitu dugu idazten, pentsatzen, hitz egiten, asko hitz egiten dugu Josuk eta biok gai honi buruz, eta orduan, gaur aurkeztuko ditudanak pixkat bi onak ere badira, baina baita ere beste jende askorenak ere, guk hontan aritu gea eta aritzen gera, baina besteak beste hemen dago Oier Araolazak hainbat artikulu eta hainbat hausnarketa eta lan egin ditu, baina baita beste jende asko ahotsaken jasota daude gauzak, edo Nafarroan Itziar Diaz Dultzurrunek ere jaso zituen testigantzak, nahiko lan kolektiboa da pixkat nire hausnarketen emaitza, ez? Ya está, vale. Pixkat pasadizo batekin hasi nahi dut, igual beste hitzaldietan eman izan ditugunen, agian entzungo zenuten, baina azkar. Gau beltzaren, edo arimen gauan eta ospakizun hauen gaiari hurbildu ginenen pixkat, nahiko modu, hasiera batean ere, nahiko modu pertsonalean agertu zen gaia gure bizitzetan, esan dezagun, ez? Beste askoi gertatu izan zaien bezala, gure alabak 11 urte edo zituela, egun batean, etorri zitzaigun etxera, esan ez, aita ama, datorren astean Halloween ospatuko dugu lagun baten etxean eta auzoan. Eta orduan guk, pixka gelitu ginen, tokiz kanpo, ez? Esan, Halloween, Hondarribin, lagun batzukin, auzo bat, ez genion ezetzik esan, segi, ospatzea, eta justo hori esan, eta asteburuan bertan, nire gurason etxean negola, aitari, esan nion, aita, bakizu orain zure jo hasi behar dula Halloween ospatzen, eta hor bakizu kalabazak ustu, eta jendea izutu, eta aitak lasai begiratu, eta santzian, guk ere egiten genuen hori, guk ere ospatzen genuen, edo ibiltzen ginen arbiak ustu, eta kandela jarri, eta nik behiratu nion, eta esan nion, aita, nire aita, Ataungo mendialdean, Aralarraldean dagoen baserri batean jaioa eta azitakoa, ezin nun irudikatu Halloween, 50. hamarkadan Halloween ospatzen inguru hortan. Eta santzian, baietz, guk hartzen genuen arbia, iluntzean, bide bazter batean jartzen genuen, eta horre goten ginen ezkutuan, ean hor pasatzen zen, izutzeko, ez? Hori izan zen bizka eta abia puntua, ez? Niretzako harrigarria zen hori, eta bi belaunaldi horien arteko nolabaiteko lotura hori, ez? Gero, noski, agertu dira testigantza asko, aurretik ere bazeuden, egia esan, aspalditik ere testigantza horiek ere hor zeuden, baina kasu handirik ez genien egin, eta, ikusi dugu, baietz, bazegola hori, ez? Garai batean, jolas horiek bazeudela. Nik justo urte hortan idatzi nuen Oarso Bidasoako hitzan
artikulotxo bat, hilabetero kolaborazio bat iten nun, eta artikulo bat idatzi nun justo kontatzen alabaren anekdota hau, eta artikuloa honela bukatu nuen, eta uste ondo datorkit, ze errepasatzen aritu nahi zenen hau prestatzeko, ikusiet oso bat dator gaur kontatu nahi dudanarekin. Nola bukatu nuen artikuloa? Kontua da nire alabarentzat eta bere adineko askorentzat Halloween ospatzea ohitura bihurtu dela. Nire aitarentzat ohitura zen bezala. Baina ospatzeko nahiko antzeko diren bi eredu hauen lotura hautsia dago. Aurrek ez dute ezagutzen aitonamonek nola egiten zuten eta adinekoek nahiko arrotz sentitzen dute egungo eredua. Interesgarria litzateke gaztei ospakizunaren jatorri argitu eta festa berrasmatzeko aukera luzatzea, hainbat ezaugarri berreskuratuz eta berrituz. Hor, ohiturari buruz hitz egiten nun, berreskuratu, berrituz, berrasmatu, iruditzen zait gaur aipatuko dizuedana pixkat nahiko bat dator egiten nuen, duela 11 urte egiten nuen hausnarketa horrekin. Hasieran pixkat ospakizun hauek zer diren edo nondik datozen pixkat azalduko, eta azkar, zen ikuste dia nahiko zabaldua dagoen kontu badala. Gero, azken urtetan, azken 10 urtetan, gaubeltza, batez ere gaubeltza izenarekin, zabaldu dian ospakizunen ingurua pixkat itzingoet, eta gero, osnartukoet, aurreko bi izlariekin batera, eta etorriko dien izlariekin batea pixkat osnartuko dut, ohituren sortze, berrasmatze, aldaketa prozesu hauen inguruan, eta batez ere hizkuntzaren inguruan. Gaubeltza eta olako ospakizunen zer ospatzen da, elementu batzuk aipatuko ditut, bai? Batez ere, festa hauen testu ingurua da, lurrari, naturari lotutako ospakizuna diala, uda eta neguaren arteko igarobide nolabaiteko zea ospakizuna dira, uda amaitu da eta negua dator, eta, besteak beste, abereak etxera ekartzeko garaia da, bai? San Simon eta San Juda, ja etorri zaizu ez, bukaera ez, joan zen uda eta negua heldu da. San Simon eta San Juda eguna urriaren 28 da, ez da kasualitatea. Esamolde asko daude horren inguruan, hartzai gaixua mendian galdu da. Mendian baldin bazen oraindik, agian ja berandu zen, ez, mendian egoteko. San Simonetan kapa zuria mendietan, negua ja gainean daukagu. Beste elementu batzuk, kalabazak edo janaria, garai honetatik aurrera lurrak ez du fruitu askorik ematen, ez? Nolabait urteko aldi hila astera doa. Udan gordetakoa janin behar, eta, olako ospakizunak badute aizpeak aipatu duen bezelan ja baditu neguko jaien ezaugarriak, ez? Janarien inguruan iten dianan, kolektiboan, komunitatea. Gehiago, karri dizuet hau ere neguko jaien ezaugarri garrantzitsua, bai, puska biltzea edo etxez etxe jutearena. Hau justo Txauri Ibarren Bidaurreta herrian ateratako argazki bada, azaroaren batean egiten dian, izen herri bakoitzean izen ezberdin batekin, hau justo txandulo mandulo da, deitzen dioten modua, da herriko haurrak eguardian etxez etxe, herritik etxez etxe juten dian eskian, bai? Fruitu lehorrak ematen dizkiote, goxokiak ere, ugari, eta gero bazkari elkarrekin, elkartean bazkaltzen dute. Bai, komunitatea, janaria, etxe jutearena. Hau da, herritu bat, Txauri Ibarrean urte
askotan mantendu dana, aspalditik, gu egun ginenen adinekoek esate zuten bai guk txikitan iten genuen, eta azaroaren batean. Orduan, bueno, hor daukagu beste helduleku bat, nolabait. Heriotza, festa ospakizun hauek duten ezaugarri oso garrantzitsua dela heriotzan inguruan ospatzen dian festak, ez? Logikoa da, urteko aldi iluna dator, iluntasuna, heriotzarekin lotura hori, eta, bueno, badirudi aintzinatik festa hauetan, festa hauek erabiltzen zialan hildakoak oroitzeko, ez? Sinismena zan, hildakoak etxera itzutzen ziala egun batzuetan, eta janaria eta prestatzen zitzaien hildako hori, eta, bueno, baita ere kontu zibili barzan, ze hildako onak edo txintxuak bultatzen ziren, baina baita hildako edo hildako gaiztuak ere torzitezken, orduan, bueno, bildurtzeko garaiak ere bazien. Bueno, gero festa hauek badirudi aintzinan Europa guztian zehar ospatzen ziren, bueno, batzuk zeltiarrei buruz hitz egiten dute, bueno, hor ez dago oso garbiz, holakotan beti zeltiarrei buruz hitz egiten da, hola aintzintasuna emateko, baina, bueno, garbi daukaguna da, 8. mendean, Gregorio izeneko aita santu batek, nolabait festa honik, hola, kutsu kristaua eman ziola, martiri guztien eguna ezarri zuen, eta baita izen bat, ez, All Hallows Eve eguna edo izendapena hasi zen geroztik ospatzen, baina, bueno, Europa guztian ospatzen zen elementu kristau aurreko elementuekin, erromatarrek ere zerbait ospatzen zuten honen inguruan, eta elementu kristau askorekin, eta hori gaur egun arte iritsitza eguna, azaroak bat Domu Santu eguna, horren emaitza da. Eta gero, bueno, estatu batuetara juntzan festa, bai, Europar migratzaileak estatu batuetara eraman zuten, eta nolabait 19. mendean estatu batuak sortu bat zuen bere nortasun nazional propioa, bueno, zenbait festa hartu zituen propiotzat bezala, eta hau izan zen, eztabaida askorekin, eta oraindikan estatu batuetan festa honen inguruan eztabaida handia dago, guri iruditzen ez bazaigu ere, eta, bueno, area juntzan, adoptatu zuten, eta gero badakizu, estatu batuak 20. mendean zehar, beraien barrurako nortasuna ere, kanporako nortasun hori zabaldu izan du. Bai, por cierto, argazki hau, askotan erabiltzen dugu hemen Gau Beltzaren aizpeak aipatzen zuen autentizitate horren eredu bezala estatu batuetako argazki bada. Sentitzen dut, igual batzuentzat desilusioa da, baina hau ere Amerikarra da. Bai, imperialista. Vale, bueno. Nola iritsi zaigu guri, batez ere, 80. hamarkada, 70. hamarkadan amaieran Halloween pelikula nolabait izan zen bizkate estanda egin zuena festa honen zabalpenean. 13 pelikula india Halloween zea, sagakoak, azkena 2022an, bai? Orduan, bueno, pixkanaka produktu audiovisualen ikusentzunezko produktuen bitartez iritsi zaigu guri, baina egia da aspalditik gauza hauek gure inguruan egon badira ere, esan dezagun 21. mendea hasieran pixkat sendotu zen, ez, Halloween festa gure belaunaldi gazteen artean. Bai, baina, bueno, zan nahi dudana da pixkat erabiltzen dugu irudi hau patchwork moduko badala garai hontan ospatzen dien ospakizun hauek, bale? Kultur, ideologia eta nortasun ezaugarri ezberdinak biltzen duen ospakizuna. Euskal Herrian, esan dezagun 3 garai edo bereizi ditzakegula, bai, behintzat 21.
mendean, bai? Alde batetik, Halloween itzulera, ze guk esaten dugu Europatik areakuntzala eta bueltan etorri dela, nolabait joan etorriko bidai bat egin dutela ospakizun hauek, baina 21. Menden hasieran itzulera indartsu bat gertatu zala, Halloween aldetik, baina baita ere gaubeltzaren lehen edo arimaren gauaren lehen ospakizunak ere 85. Urtean hasi ziren ospatzen Euskal Herrian, Mutriku izango zen segurazki lehenengo herria gaubaltza edo ospatzen hasi zana. Gero, pixkanaka beste herri batzuetan, 2010-tik aurrera, eta batez ere azken 10 urtetan, 2015-tik ona, zabalpena handia izan duen kontu bat izan da. Guk 2016an egin genuen ikerketa txiki hortan ikusi genuna alde batetik festa hauetan mendetan zehar jai honekin lotutako elementu batzuk mantendu diala, janariarena, goxokien bidez, edo beste gauzen bidez, heriotzari erreferentzia, komunitatea, taldean ospatzearena, kapitalismoaren apaindura oso indartsu daukan festa bada, baina Euskal Herrian ospatzen dugun ia festa guztie dute kapitalismoaren apaindura oso indartsu bat. Eta baita ere ikusi genuen erreakzioa sortu zala festa hau ospatzeko batez ere helduen artean, batez ere, gurasoen artean, bai? Baina eraberean ikusi genuen aurrentzat oso erakargarria zen festa dala, bai? Iluntasuna, beldurra, mozorroa, heriotza, goxokiak, kalean lagun artean, ezaugarri asko ditu oso erakargarria izateko festa, bai? Asko zabaldu da azken 10 urtetan, guk ikerketa egin genunen 2016an, egon ginen Mutrikun, Lekeition, Katu Beltza, edo Katu Baltza, Elgetan, Eibarren eta Oiartzunen. Pasadoen bizpairu toki gehiago egiten zana, baina oso festa txikia, baina toki horietan egiten zan, betzan besterik egiten. Duela hori, 9 urte, 10 urte, bai? Gaur egun, herri askotara zabaldu da, forma oso anitzekin, baina, elementu komun desientekin ere, bai? Baditu elementu komun batzu, gero igual aipatuko ditut, denbora ematen badit, baina aurretik 3 bideo txiki ekarri ditut pixkat ikusteko, alde batetik, hau gero aipatukoet, baina alde batetik, hori, nolabait, festa hauen antolaketan helduentzat euskarri oso importante bat izan da, lehen esan dizuen bezala, nire aitak esan zianen, guk eriten genuen lasaitu nintzen, ez? Heldu askorentzat, olako testingatzak entzutean nolabait, lasaitasun puntu bat eman digu. Bi aldiz eman bar diot orain? Igual zuk eman dezakezu handik edo? Halloween, pues hori egiten zan gure herrian, mutilak, gabian, kalabazak usten zituzten, ite zizkioten begilak eta sudurren zuluak eta kandela bat sartzen zioten piztuta, eta emakumeak errosa joti gesten zianean, kale estu batean jartzen zizkioten haiek. Eta esaten alien, oso hain Halloween. Hori, ikusi denik gure herrian, udazkenian, azaroan. Hori zitesan, beldurtzeko... Eta bakizu, mutil zarro behik ez dakizela, Andre guztik. Eta mutilak, bildurtu eskilau. Halloween, ez? Denak ikusteko denburik ez digunez emango, igual
Bai, hau pixka jarriko dugu, bi eredu ikusteko pixkat, bai. Hau da, errenderian azken urtetan egiten dan, gau beltza ospakizun. Bale, pixkat. Bai. Bale, igual, horreak, bai. Eta orain, beste bat, a ber. Hau da, Baliarrain. Ongi etorri denoi, Baliarraingo gau beltzea, gauik beltzenea. Gora Baliarraingo gau beltza! Tambolinen karraka, gaztainek, basoko goxokik bueltaka. Gure beldurrek paper baten idatzi eta erre ingoiteu. Gure burutatik desagertzeko. Beldurrak erreta geho, gaztainerrek! Bero! Kanpaiak mezulari izango iteu. Benetako iluntasunan abisue pasako digue. Eta gau etorrikoan. Benetako gau beltza. Listo, igual, horrutziko dugu, bai. Euskal Herriko neguko jaietan garrantzi izan. Bai, bueno, bideo horiek ikusgai daude zea, ez? Hori, hor edozein tokin topatu dezakezu, Bueno, pixkat kokatzeko, bai, egia da bi errenderi, bueno, da, Gipuzkoako hirugarren biztanleri aldetik, hirugarren herria izango da. Berroi mila biztanle inguru dituna, Baliarrain, justo beste aldean dago, ez? Oso herri txiki. Orduan, bueno, antolatzeko garaian ere, gauza horiek badute eragina, bai? Baina, bueno, pixkat hausnarketari begira, bai aipatu nahi nuen, pixkat, bueno, alde batetik taupak erabaki du jardunaldi hauei ohitura hitza edo jardunaldi hauetan ohitura hitza erabiltzea, eta esanguratsua da, ez? Tradizio hitza erabili ez izana, nire ustez. Badirudi gai hauetan aizpeak eraipatu duen Josbanen lana erreferentziatza hartzea, eta ze Josbanek bereizten zituen tradizioa, ohitura eta errutina. Eta bere ustez, ohitura aldaketa elementua bazun, ohiturak aldakorra ziren, tradizio aldiz bere ustez alda ezintasunarekin lotuta zauden. Bueno, egia da adibidez, uda aurretik Jakinek argitaratu zuen ale superinteresgarrian tradizioa hitza erabiltzen zen, etengabe, bai? Eta, bueno, ez zaita jola gehiegi tradizioa eta ohitura bereiztea, ez? Esango nuke gaur egun ja, bi kasuetan tradizio eta ohitura nahiko asumitua dugu, bietan ere aldaketa badagoela, ez? Eta gainera, nik uste gau beltzaren adibide honetan aldaketa oso agerikoa dela, bai? Eta baita aldaketari normalen lotzen zaion eztabaida gatazka hitza ere. Egon da, eta badago oraindikan horren inguruan, ez dakit, gatazka igual gehiegi esatea da, baina, bueno, eztabaida bat badago, ez, festa honen inguruan. Guk ere liburuari, ikerketan ondoren idatzi genuen liburuari itzalitako kalabazen berpiztea izena jarri genion,
bizi berritzea zer hitz egiten genuen, taupan jardunaldi hontan ere erabiltzen den hitza da, bai? Ze gure ustez gau beltzarekin gertatu dana batez ere zerbaiten berpiztea, bizi berritzea bada. Aspalditik urte garai zehatz batean heriotzaren inguruan antolatu izan diren ohitura ezberdinen berpizte edo bizi berritze moduko zerbait da, baina batez ere gure ustez hor dagoena gau beltzan ospakizunetan dagoena da aldaketa eta sormena ere. Bai, nolabait berrinterpretazio bada. Hainbat erritu jolas eta ohituren elementuak hartu, beste berri batzuk sartu eta ospakizun berriak sortu dira. Ez da iraganaren erreplika bat, baizik eta memoriarekin elkarrizketan ari den kultur sorkuntza bat, eta baita ere orainarekin elkarrizketan ari den kultur sorkuntza bat. Bai? Aizpeak eta bat iten dut esaten zuen ohiturak, tradizioak normalean orainetik atzera begirako, atzera begira egiten diala, bai? Baina, nik horri gehitu nahiko nioke begiradaz gain ere elkarrizketa badala, bai? Iraganarekin egiten dugun elkarrizketa bat, eta baita orainarekin egiten dugun elkarrizketa bat. Iraganarekin elkarrizketa hortan, guk identifikatu ditugu 4 elementu, hor grafiko batean jarri ditugunak, oso festa hauen berrinterpretazio honetan oso euskarri indartsuak izan dianak. Alde batetik natura, nolabait naturari lotutako festak izatea, eman dio nolabaiteko helduleku garrantzitsu bat ospakizunei, komunitatea, bai? Komunitatean horri buruz aizpeak hitz egin du dexente, eta heriotza, bai? Heriotza inguruko ospakizunak izatea ere nolabait eman dio, berme bat festa honen, baina batez ere aurrak irutzen zaitala festa hauen hitz klabea. Garai bateko aurrak, hau da, adinekoen kontakizun, beraien haurtzaroen kontakizun horiek, nolabait autentizitate kutsu bat eman diote edo legitimitate kutsu bat eman diete jai hauei, baina batez ere aurrak horratik jarri dut beste kolore batean, ez bakarrik garai bateko aurrak bezita. Gaur egungo aurren ekimenez sortu dian festak izan dira. Beraiek nolabait behartu dute, edo behartu gaituzte, festa hauek ospatzen edo festa hauek antolatzen hastea. Beraiek oso garbi guk elkarrizketatu genituen aur asko, eta askok esaten zuten, ez gau beltza, Halloween, guk ospatu nahi genuen eta ospatu genuen. Eta beraien ekimenez, etorri dan guztia. Elementuei buruz ez dut hitz egingo, baina bai esango dut pixkat, guk identifikatu ditugun elementu garrantzitsuenak, aipatu ditut, heriotza, beldurra, aurrak, eskerronda, janaria, kalabazak, mozorroak, eta, hitza, hizkuntzari buruz ere gauza pare bat aipatu nahi nituzke, ze iruditzen zait, guk ikerketa ingenunean hizkuntzari erreparatu genion, baina ondorioetan ez genuen oso garbi jai honen bilakaeran euskerak izango zuen tokia. Gerora ikusi dugu oso toki zentrala, erdigunean dagola ia ospaki gau beltzan inguruan ospatzen dien guztietan, eta hortan segurazki topagunek o taupak egin duen lana oso garrantzitsua izan da, ez? Eta nire ustez badaude oinarrian, hizkuntza kontuetan badaude oinarrian bi gauzak oso garrantzitsuak beti kontuan hartu inbar ditugunak, bat, hiztunak taldean egiten dirala hiztun, eta hiztunak praktika zehatzen bidez egiten dirala hiztun. Eta gau beltzan horixe ikusten ari naiz ni, bai? Gau beltza ospakizun bada, jai bat, festa bat, praktika bat, gorputz praktika bat elkarrekin egiten duguna, kolektiboa, taldean prestatu eta egiten dena,
Eta praktika kolektibo horretan euskara erdigunean dago. Beraz, nire ustez, gakoa ez da horren beste hizkuntza komunitate bat trinkotzea edo egituratzea, baizik eta euskara erdigunean duen ospakizun honen bidez, tokian tokiko hiztun sareak indartu ditzakegula, tokian tokiko hiztun sare berriak sortu ditzakegula, saretze horren garrantzia izpeak ere aipatu du libertimentuen adibidean, eta baita ere hiztun mota berriak irudikatzeko eta sortzeko aukera ematea. Hori hainbat herrietan ikusi dugu hala dala, Itsasuko adibidea izan ziteken, kontatuko nuke gerora, baina, bueno. Eta puntu honetan ere gauzatxo bat, Euskal Herrian asko erabiltzen dugun hizkuntz kontuetan eta kultur kontuetan kontzeptu baten inguruan transmisioarena, eta nik ekarri nahi de transmisioarena baino sozializazioaren kontzeptua aspalditik Jon Emiren Hernandezek eta Paula Casaresek gurera ekarri dutena, eta hala ere, oraindikan iruditzen zait gehiegi erabiltzen ez duguna, bai? Eta gaubeltzaren adibidean nik oso garbi ikusten dut transmisioaren kontzeptu klasiko horretatik haratago sozializazio prozesu bat ematen dela. Ez da inbeste goitik bera emandan transmisio bat, ez da inbeste iraganetik gaur egunera emandan transmisio bat, baizik eta beti gora behan aurrak baldin badaude, ez? Baina aurrengandik helduengana iritsi dan zerbait, eta batez ere orainean oinarritutako zerbait izan da. Garai bateko elementuak hartu ditugu, baina horiek ondoren etorri diala esango nuke, bai? Eta gainera, eta honekin bukatuko etu usteet, kasu honetan, transmisio edo sozializazioa etorkizunari begira pentsatu behar dugula. Pentsatu behar dugu, adibidez, baliarraingo aurroiek zeharro dauden baliarrainen egiten duten festa horretaz, nola inguruko herrietatik ikastegietatik edo tortzen dian beste aurrak festa horretan parte hartzeko, eta pentsatu behar dugu aurroientzat 20 urte barru, ez, nolabait, beraien memorian oso gorpuztua geldituko dan festa izango dela gau beltza, ez? Ohitura gaur egun eraikitzen ari gera, eta ohitura hori egingo diren aldaketa guztiekin izango da aurroiek sozializatu nahiko dutena hemendikan 20 urtetara. Bai? Horrek ematen digu aukera euskararen bizi berritzea beste modu batean pentsatzeko behar bada. Praktika zehatz batzuei lotuta, festa sortu berri bati, kasu honetan, taldean egiten dana, hiztunko individuala baino taldean ari diren hiztunak, aldaketari lotutako hiztuntasuna ere, eta ondorioz atzera begirakoa dana, baina baita aurrera begirakoa, eta bestelako kategoria sozialekin, generoa, klase soziala, jatorria, gurutzaketan sortzen diren hiztun mota berriak ahalbidetzen duena. Eta bukatzeko bi zea jakin aldizkaria ateratako ale oso interesgarri horretatik bi hitz. Lehenengoa hitz Iriartek aipatzen dula berari tradizioa batez ere jolasteko aukera ematen diola. Nik uste gau beltzak ere jolasteko aukera ematen digu hizkuntzarekin, besteak beste, bai? Eta bestea Ilargi Bengoetxearena, bai, oso ondo azaltzen du tradizioa eta zer dan eta zer ez dan, eta oso interesgarria bere artikulua ere, eta hor aipatzen du batez ere iraganari begira tradizioak normalean ematen diguna dela segurtasun bat, ez, edo ziurtasun bat, ez, pentsatze iraganean beti horrela egin izan dela torrek ziurtasuna ematen digula. Bueno, nik usteet gau beltza bezalako ohitura berriek ere segurtasun bat eman dezakete, baina ez hainbeste atzera begirako segurtasuna baizik eta berria den eta ilusioa pizten duen etorkizunari eta jolasari begira. Eta hortxe utziko dut.